Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00 berrogeita 6 minutu igaro diren honetan, Jakak eta Martijak Artola eta Rezustaren aurka Astigarragan jokatu duten Masters CaixaBank txapelketako bigarren jardunaldiko hirugarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Artola eta Rezusta ziren favorito, baina Jakak eta Martijak pronostikoak hautsi dituzte 22 eta 20 irabazi ostean. Gogoratuko dugu, batetik Artolak eta Rezustak lehengoan galdu egin zutela Fuenmayorren Zabala eta Imazen aurka 22 eta 14 emaitzarekin, eta Jakak eta Martijak ere Altuna eta Iztuetaren aurka Laudion galdu egin zutela 22 eta 11, beraz, bikoteentzat gaurko norgehiagoka oso garrantzitsua zen, lehen puntua eskuratzeko aukera bikaina eta lehian jada batzen hasteko aukera ezin hobea, eta Jakak eta Martijak lortu dute hori. Partidak gauza asko izan ditu, fase asko, eta guztiak aztertuko ditugu ahalik eta zehatzen. Lehenik eta behin, partida hasieran Julen Martija nagusi ikusi dugu, ez? Artola eta Rezustarentzat funtsezkoa da, baina Rezustak atzeko kuadro horietan ahalik eta gehien dominatzea, ahalik eta gehien behartzea, atzelari aurkaria, baina gaurkoan ez da horrela izan, eta gainera Rezusta ere partida hasiera nahiko galtzaile bezala ikusi dugu, ez? Pilotaren bat edo beste bera joan zaio, besteren bat ere kanpora, eta Iñaki Artola ere etzegoen bat ere eroso kantxan, eta aldiz Jaka eta Martijari guztiz kontrakoa gertatzen zitzaien, oso eroso zeuden kantxan, batez ere Julen Martija atzeko kuadroetan ia beti Beñat Rezustari bizkarra erakusten ari zen, pilotak ere laguntzen zien noski gorriek atera duten pilotak eurei, eta horren ondorioz 12 eta 3 aurreratu dira lehen zatian. Lehengoan, Jaka eta Martijari batez ere hori falta izan zitzaien Altuna eta Iztuetaren aurka. Martijak ezin ziola Iztuetari partida haseran bai, baina gerora bizkarrik erakutsi eta horrek asko kondenatu zituen Jaka eta Martija. 12 eta 3 aurreratu dira esan dugun bezala, eta bigarren zatia oso bestelakoa izan da. Tanto bat egin dute, Artolak eta Rezustak, eta pilota aldatu dute, eta pilota horrekin erabat dena aldatu da. Frontisetik irteera gehiago zuen pilota horrek batetik, bestetik lurretik askoz ere gehiago ibiltzen zen, eta horrek noski pilotarien ezaugarria kontuan hartuta Beñat Rezustari mesede handiagoa egiten zion, eta horrelaxe izan da, atzeko kuadroetan Beñat dominatzen hasi da, eta pixkanaka Iñaki Artola ere aurrean erosoago jokatzen. Lehen zatian esan dugu, oso deseroso jokatu duela, ia aukerari gabe, Julen Martijaren meritua izan da hori, zalantza izpiri gabe, eta hor jada bigarren zatian asko aldatu dira gauzak. Hor Jaka nahiko ikusle ikusi dugu aurreko kuadro horietan, sartzen zen pilotetan ere nahiko behartuta sartzen zen, eta aukera garbirik ere ezin zuen eduki Lizartzarrak, eta aldiz Iñaki Artolako hor distira handia erakutsi du, eta 12 eta 10 aurreratu dira Artola eta Rezusta. Artolak erabateko aldaketa eman du 12. atsedenetik aurrera, askoz parte hartzaileago, freskoago ere ikusi dugu, eta errematatzen ere askoz ere hobeto. Eta aldiz hor 12 eta 10 aurreratu diren horretan, gerot Jakak eta Martijak beste tanto bat egin dute, 13 eta 10 ipini dira, gero berriz ere hurbildu dira, baina gero 16 eta 13 aurreratu dira Jaka eta Martija, eta Artola eta Rezusta jokoaren ekimena hartzen ari ziren, baina Iñakik ere pilota batzuk galdu ditu, Jakak tantoren bat edo beste egin du, eta hor ezin zituzten harrapatu, baina bigarren etenaldira bai, bikote urdina aurretik iritsi da 18 eta 16ko emaitzarekin, gainera fisikoki ere joko puntu hobean ikusten ziren Artola eta Rezusta une horretan, baina Jakak eta Martijak ez dute amore eman, biak ala biak pilotariko horrak dira, eta gaurkoan hori erakutsi dute, sufritzen badakitela, partida testu ingururik zaienean, ipini zaienean, ez diote muzin egin lanari, hor Jakak jarraitu du, aurrean jokoan hasten, Martija ere atzean ahalik eta gehien nagusitzen, pilotak ongi eusten, eta 20 ipini dira, 20 eta 18 joan dira aurretik
Jaka eta Martijak, gero hogeina berdin dute Artolak eta Rezustak, fisikoki laurak ere jada oso larri zeuden, eta azkenerako 22 eta 20 Artolak azken pilota hori galdu egin du, eta ondorioz garaipena eta lehen puntua beraz Jaka eta Martijarentzat. Bi zati oso desberdin izan ditu esan dugun bezala, Iñaki Artolak bigarren zatian ongi jokatu du, baina lehen zatian erabat ikusle aritu da, Jakak alderantziz esango dugu, Martija oso zuzen aritu da partida osoan zehar, eta Rezustak bigarren zatian hobetu badu ere, lehen zatian erregulartasun falta hori nabari izan zaio honen, bestez Jakak eta Martijak lehen puntua eskuratu dute, eta Artolak eta Rezustak urrengo jardunaldian saiatu beharko dute berriz ere txapelketa honetan lehen puntua eskuratzen. Hauxe beraz esan beharrekoa, urrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan agur.